Lazkaoko talde feministak batzar irekia antolatu zuen kide berriak bildu eta aurrera begirako ekintzak lantzeko. Bilera hauan, batzar irekia hau antolau deu, azken urte hontako ibilbideen errepaso batin, eta aurrea behi da, Lazkao ningo ditugun ekimenak, pixkat, danon arten zehazteko. Azkeneko ikasturten ekimen ezberdin asko ingen itun, eragile ezberdinak elkarlanen, eta iritsi zan momentue, aukerak ikusten genula, ja eragilez aratago, talde feminista bat sortzeko Lazkaon, baldintzak genitula, jende ezberdin eginen, adin ezberdinetako, herrin talde ezberdinetan zebilena, eta pixkat urratxo eman, eta aurrea behi da zerbait iraunkorra egiten hasi bar ginela, eta asmo horrekin batzar ireki bat antolatzea pentsau genuen. Helburua talde feminista anitz eta aktiboa eratzea da. Egia esaten ebaztu da netio, gare gazteek, bai heldugok, momentu honetan egia da igual gazte gutxi garela, eta egia esan dauzkeu nik uste nahiko esperantza hondik batzar irekionen bidez gazte jende asko inguroko, jatzen bauzke batzuk, hasi nik uste, hoi da, azken gainez perfil bat ez daula, emakume edo ez emakume azken baten feminista izatea, eta parekidetasun horren alde borroko nahi dunak. Dagoeneko badituzte ekintza batzuk zehaztuta eta batzar honetatik aurrera areagotu egin dituzte. Momentuz, dauden fetxan araberako ekimenak behintzat aurrea ematea, azaroan indarkerien aurkako ekintzak antolauko ditugu, gabonetan jostailuek sexistan inguruko kanpainatxo batiteko asmoa daukeu, eta gero etorriko dien martxoak 8ako mugimendu feministak jada egun osoko greba deitu do ordun horren antolakuntza, gero festak, eta behintzat data zehatz batzuk antolau, eta gaurko asmoa izango litzake, hortaz aratago ze gehiago, bestelako tailer, hitzaldi edo ekimenakin nahi ditugun, eta pixkat ideia berrikatea eta danan arten antolatzea. Iruditzen zaigu leku guztietan egon marko zala olako talde bat, azken baten herri mugimendu izango litzekena, eta azken baten guk gure proiektu kitea, gure ekintzak kitea, herrik nahi ditunak, eta dauzken helburu horien aurreikeko eta lortzeko ekintzak antolatzea.